Non zabiltza? Aditz trinkoak. Ibili eta eraman aditzak orainaldian. Aupa, ondo zaudete? Prest hasteko? Gaur, zertan ari zaren, besteak zertan ari diren, eta abar kontatuko duzu. Ikusi argazki hauek. Zertan dabiltza? Mutil hau surf egiten ari da, eta beste hau? Mutil honek aterki bat darama. Bideo honetan, Marenek Pilartxori deituko dio telefonoz. Pilartxo, nea ostatua bai esan? Kaixo izeba, Ara, Maren, non zabiltza? ostatura bidean noa lagun batekin. Primeran? Gauza bat esan nahi dizut, Zer? lan handia dago gaur izeba. Ai, ene, hemen beti dago lana. Kontaketak egiteko, aditz trinkoak ere erabili ahal ditugu. Aditz trinkoek informazio guztia hitz bakar batean ematen dute. Horregatik esaten zaie, aditz trinko edo sintetiko. Puntukariak dira. Hau da ekintza, unean bertan gertatzen ari dela adierazten dute. Beste aditzetan, ari izan formaren bidez adierazten da puntukaria. Bideo honetan, ibili eta eraman aditz trinkoak aztertuko ditugu. Ibili aditz trinkoari erreperatuko diogu lehen dabizi. Ni nabil, i abil, ura dabil, gu gabiltza, zu zabiltza, zuek zabiltzate eta haiek dabiltza. Adibidez, non zabiltza? Galdetu dio Pilartxok Mareni. Une honetan Pilartxok ez daki non eta zertan ari den Maren. Une jakin honetaz galdetzen dio. Non zabiltzaren ordez, non ibiltzen ari zara esatea okerra da. Une jakin honi buruz, beste adibide hauek ere. Ez dut laguna ikusten, badakizue non dabilen? Une honetan, zertan ari den, non dagoen jakin nahi dut. Okerra da, badakizue non ibiltzen ari den, galdetzea. Beste adibide bat. Une honetan aurrak, jolasean dabiltza. Okerra da, jolasean ibiltzen ari dira esatea. Beste adibide bat. Ez zaituztet ikusten. Urruti zabiltzate? Hemen ere okerra da, urruti ibiltzen ari zarete. Eraman aditz trinkoarekin gauza bera gertatzen da. Une honetan gertatzen ari den ekintzari egiten dio erreferentzia. Baina kontuan hartu, eraman aditza nork erakoa da. Objektua singularra edo plurala izan alda. Nik daramat edo daramatzat. Ik daramak daraman edo daramatzak daramatzan. Eta abar. Adibidez, ondoko autoak atea gaizki itxita darama. Txapela motxilatik zintzilik daramazu. Kontuz. Liburu hauek orain txerosi ditut eta etxera daramatzat. Era berean, okerrak dira, ondoko autoak atea gaizki itxita eramaten ari da. Txapela motxilatik zintzilik eramaten ari zara. Eta liburu hauek orain txerosi ditut eta etxera eramaten ari naiz. Osatu esaldiak orain. Une honetan, haurrak jolasean dabiltza. Zuk txapela motxilatik zintzilik daramazu, kontuz. Ez zaituztet ikusten, urruti zabiltzate?
Liburu hauek oraintxe erosi ditut eta etxera daramatzat. Ez dut laguna ikusten. Badakizue non dabilen? Ondoko autoak atea gaizki itxita darama. Ibili eta eraman aditz trinkoak. Puntukariak dira. Hau da ekintza, unean bertan gertatzen ari dela adierazten dute. Eraman aditz trinkoa orainaldian. Nork. Agur eta ondo izan!